dakit zer kontatu dizun. Bai, atzo atzaldean bertan berarekin berba egin eban, bueno, pertsonalki ondo zegoen, logikoki, minduta, ondino, sinestezina da, leku batzuetan eta arlo batzuetan ere, ideologi batzuendako pertsonak ezin onartuak izatia, ez da? Hainbeste askatasuna aldarrikatu din degun pertsonak ez dugu ulertzen halako gauzak ondino gertatzia, ez da? Gaztetxe baten gazte bat ezin sartzea sozialista dalako, ez da? Gero beste batzuek sozialista diren moduan edo beraiek esaten duten moduan beste sozialista bat ez onartzea ez daka inungo logikarik, baina hori gauza bat agerian lagatzen da. Beraiek ez direla sozialistak, ez direla ezkertiarrak, ez da ez direla demokratak ere halako gauzak egiten badituzte. Zarauzko gaztetxeak oharra atera du esanez jazarpenik ez zela egon, modu onean esan zitzaiola, gaztetxe berriaren kontra bozkatu duen hautetxeari ez zela ongi etorria, eta heriotz pinta den inguruan ez dutela bat egiten eta segituan ezabatu zituztela. Ez dakit Bueno, barro ezea. errealitate gordina hori da, komun baten halako pintadak erailtzeko gura edo erailtzeko intentzioa edo animo adierazten duten pintada bat agertzea eta beste alde batetik, bueno, berak bere postura politiko adierazi eta gero gaztetxe baten edo gauza baten kontra bozkatzea hori ez du esan nahi bere askatasun osora joateko eskubiderik ez duenik. Neri beraien aldetik gauza pilo bat ez zaizkit gustatzen, baina horrek ez du esan nahi nik hemendik kanpo gustatuko litzaidake egotia esatia, ez da? Nik uste denok askatasunez bizitzeko eskubidea daukagula eta alde horretatik uste beraien jarrera oso antidemokratikoa izan dela esango nuke. Egunari begira jarrita hitzordu askoko eguna daukagu aurretik, ordu erdi eskas barru Jaurlaritzak Voxez, baina gainerako oposizioko talde guztiekin hasiko du aurrekontuak adosteko bigarren bilera erronda. Ze usain hartzen diozu negoziazioari? Bueno, uste, amet, bakoitzak bere posizioak edo posizioetatik ez direla atarako, ez da? Lehenengo aurrekontuak dira, ondino legealdi oso bat dakagu aurretik eta normalean legealdiko lehenengo momentuetan eta lehenengo aurrekontuetan ez da izaten oso arrunta aurrekontuak onartzea. Nik ez dut esango borondate onik ez dakatenik, nik uste denok borondatez eseriko garela, baina lehenengo momentu hauetan, legealdiko lehenengo momentu hauetan, uste bakoitzak bere posizioetan gabizela eta hemendik aurrera, legealdi aurrera egin enean, uste posible izango direla akordioak, baina lehenengo aurrekontu hauetan apurtxu bat zail ikusten dut, edo Beraz, urrun ikusten dut posibilidade hori. zure aurre ikuspena da, EAJ eta PSren artean onartuko direla. Bai, zorionez gehiengo hori daukagu eta Eusko Legebiltzarrean gehiengo bat baldin badaukagu, ez da EAJ-aren igoeraren ondorioz, beraiek azkenengo autonomia erkidegoko hauteskundeetan beherakada importantea eukizuten eta gure igoeraren ondorioa gehiengo hori da. Guk egonkortasuna ematen diegu gobernu guztiei baita ere. Eta bereziki Eusko Jaurlaritzari eta zorionez aurrekontuak aurrera egingo dute gehiengo horri eutsita. Eta hori ere garantia bada, ez da, berme bada. Imanol Pradales lehendakariak aitortzen zigun badagoela EH Bildurekin mesfidantza moduko. Euskadiko Alderdi Sozialistan ez dugu mesfidantzaz ikusten. Logikoki, beraiek, bere estrategi politiko horren barne,
eskaintza hori egin dute eta hori oso errespetagarria da, gu beti esan dugu aurrekontu bakoitzak edo gauza bakoitzak bere erakundean adostu eta negoziatu egin behar dela eta guk ez genuen halako base bat ikusten, halako itun orokor batetara ailegatzeko moduan ez geundelako eta bere erakunde bakoitzak bere erritmoak eta bere bere egoerak dituztelako, baina ez dut mesfidantzaz ikusten. Guk beti esan dugu naiz eta gehiengo oso bat eduki legebiltzarrean, gu beti prese egongo garela beste alderdiekin eseritzeko eta negoziatzeko eta EH Bildu pres baldin badago ildo horretatik, alde neinean aurrekontuak hobetzeko gu prese egon garela beti, ezta? Ea zer gertatzen dan, gu beti prese egongo gara hori aurrekontuak hobetzeko margen ikusten badugu aurrekontu horiek hobetzeko. Eta espero dut hemendik aurrera geroz eta babes gehiago ukitea aurrekontu horiek eta aurrera eraman nahi ditugun hainbeste gai politiko asko. Aurrekontuekin batera erreforma, zerga erreforma ere momentu honetan batzar nagusietan ari da tramitatzen eta Bizkaia eta Arabako kasuan beste norbaiten babesaren premia dago. Azkenengo egun hauetan inpresioa da Elkarrekin taldea agertu dela, bai batzar nagusietan, bai aurrekontuak eta baita zerga erreforma adosteko aparteko prestutasun batekin. Hildo egingarriena iruditzen zaizu hori uneotan, konfiantzarik badago talde horrekin? Konfiantza ez nuke esango, askotan bere egoera, barne egoera dena delako eta askotan gauza bat esan dute eta gero kontrakoa egin dute, ezta? Nik esperoet hildo horretatik posible egitea. Beraiek bere kaburz konturatu egin behar dira aparteko aukeria dakatela proaktiboak izateko, baina batez ere burua ataratzeko. Bere egoeria ontxe bertan Euskadiko erakunde guztietan gitxiengo oso handi bateko egoeria dela eta beraiek barne egoeria ikusitza geroz eta gitxira joango dira halako jarrerak eukiten badute. Eta uste dut aparteko aukeria dakatela hori, proaktiboak izateko, negoziatzeko eta negoziak eta horren bitxartez beraiek babesa emoteko eta protagonismoa eukiteko, ez da? Da nik uste denos eskuzabaltasunez jokatuko degula, batez ere Gipuzkoan eta Araban eta baita ere Gasteizko udaletxean gitxiengo batean gaudelako eta beste alderdi batzuen babesa behar degulako eta aukera aparto hori aprobetxatzen badute uste dut apurtxu bat bere burua ataratzeko modu eukiko dutela. Eta gainera gu beti esan dugu, hemen beraiek euki behar duten protagonismo hori eskaintzeko prestere bagaozela. Eta bateon batek, onartzen baditu aurrekontuak eta beraien proposamena sartzen baditugu, gure ustez zilezkoak dira bere protagonismo hori eukitea eta beraiei utziko diegu protagonismo hori eukitea eta gauza horiek eta politika horiek aldarrikatzea, ez da? Guk pres gaude guretako oso garrantzitsua dalako Elkarrekin Podemos, Sumar edo alako eragile politikoak ere indarra eukiteko. Uste beti zoriontzekoa da Eskerraren aldetik alderdi horiek bere protagonismoa eukitea, eta bereziki, beste alderdi batzuen beharra baldin badaukagu, gehiengo bat eukiteko. Pres gaude, ea beraie konsiente diran, dagaten aukeria, eta aprobetxetxeko aukera hori aprobetxetzen dute. Zerga erreformaren inguruan, hainbat irakurketa entzuten ari gara, eragile desberdinen partetik, eta entzundakoak entzuta, etzaile gustatu enpresariei, CBK aste honetan entzun dugu esanez ambizio falta zaiola, talentua eta inbertsio erakartzeko ez dela erakargarria erreforma hau, eta sindikatu nagusiak bestalde, Laketa Labek esate baterako uste dute enpresarien neurrira egindakoa dela eta diru gutxiago bilduko dela. Bueno, batzuek eta beste kritikatzen badute hori esan nahi da guk erdigunean gauzela, eta hori beti albiste hon bat dela uste dut. Logikoki, erreforma fiskal baten inguruan beti desadostasunak egongo dira. Eta bereziki alde batetik patronala eta beste alde batetik sindikatuak baldin badaude. Eta oso zaila izaten da erdigune horietara eruatea. Nik beti esaten dut, gure eskuetan bakarrik egongo balego erreforma fiskal hori, erreforma fiskal
guztiz ezberdina egingo genuke, ezta? Edo gauzak aldatuko genituzke, baina logikoki hemen bi alderdi ezberdina gaude, ideologi ezberdineko bi alderdi gaude eta erdigune hori lortu dugu. Hortik aurrera nik uste posible izango dela apurka denok erdigune hortara ba ailegatzea, ezta? Baina lehenengo momentuan oso zaila izaten da hain urrun dagozen bi posizio hoiek elkartzia. Hemen dandanak apurtxu bat ikuspegi zabalagoa euki behar dugu. Nik ulertzen dut, enpresari bere interesak defendatzea, sindikatuek edo langileriak bere interesak defendatzea, eta alderdi bakoitzak bere interesak defendatzea. Baina ben importantiena da erdigune horretara ailegatzea, eta nik esatia dakat erreforma fiskal hontan gure arkatza ederki asko nabaritzen dela. Eta arlo askotan beharrezko erreforma baten aurrean gaozela. Etxebizitza arloan, enplegu arloan, aldaketa klimatikoari aurre egiteko arloan, digitalizazioaren arloan, zaintza arloan, hainbeste gauzetan, gauza berria sartu ditugu, uste pena merezi dauela, hori bihar da moduan aztertzea eta interes propioak alde batetara ustea denon interesak defendatzeko. Sarritz egiten duzu, Pradales lehendakariarekin? Bai, gainera ostegunero legebiltzarrean ikusten gera eta dakagun egoera aztertzeko moduan egoten gara eta bereziki legebiltzandi hasieran normalean gauzak errezago joaten dira, gauzak gero okertzen dira legegintzaldia aurrera egiten duen heinean, baina sintonia ona daukagu. Aurrekoan galdetu genion zuk egindako kritika batzuren inguruan, eta horiek berak kokatu zituen alderdi sozialistaren perfila nabarmendu behar horretan, ezta? Eta gobernuaren martxan ez dutela eragiten esan zen. Bueno, beti aitzaki hori jartzen dute, bai Pradales jauna, bai Ortuzar jauna, eta beste EAJ-ko mandatari batzuek. Guk beti pentsatzen duguna esaten dugu. Eta ja denboria pasatan, ja oindala hiru urte egingo ditu aste hontan Euskadiko Alderdi Sozialistaren idazkari nagusia naizela, eta ja jadanik ohituta egongo dira nik pentsatzen dudana esaten dudala. Eta hori ez da aldatuko. Ez da perfila markatzea, zintzoa izatia baino, eta gure interesak logikoki defendatuko ditugu beti. Naiz eta koalizio gobernu batean egon horrek ez du esan nahi guk jeltzaleak bihurtuko garenik, ez da ere Eusko Alderdi Jeltzalea Sozialista bihurtuko denik, beraz, bakoitza bere posizioa defendatzen ditu, eta nik alde horretatik nire posizioa defendatuko ditut beti. Nazio aitortza, aldebikotasuna, berme sistema eta erreferenduma. Bide hori markatu zuen Pradalesek, pasaden astean egin genuen elkarrizketa hortan, eta berme sistema horri dagokionez figura berri bat sortu beharraz ere aritu zen. Zure ikuspuntutik autogobernua eguneratzeko urratsa ematen baldin bada, bitarikotasun efektiboa egingarri da, parez pareko harreman bat Espainiako gobernuarekin. Aldebikotasun hori oso markatuta dago konstituzioan eta onartu degun aldebikotasun kodigo edo erreglamentu baten bitartez, ez da? Eta uste dut, kogobernantzan aldebikotasuna beti maiganean dagoela, eta uste dut hori praktikan jarri egin degula, eta gainera, uste dut, garrantzi handiko akordioa lortu ditugula aldebikotasun mai hortan. Hortik aurrera, bakoitza pentsatzea nivel berberian gauzela edo etorkizunean nivel berberian egongo garela, uste dut, trampa egitea dela. Eta hortan, gure Espainiako gobernuak eta Eusko Jaurlaritzak ez dira nivel berberian egongo sekula hori legetik kanpo dagoelako. Baina horretaz aparte esatia dakat, uste dut, aukera bikaina dakagula estatutu berri bat aurrera eramateko. Eta uste dut, gai batzuek edo eztabaida batzuek kanpoan gelditzen badira eta nik esatia dakat, eta ez dakat inungo arazorik, eztabaida horiek maiganean jarri nahi badute, bere eskubide osoa daukatela
hori mai gainean jartzen jartzeko, baina hori estatutuaren eztabaidatik ateratzen bada, uste dut aukera bikaina dakagula lortu ditugun hainbeste aurrerapen sozial, hainbeste eskubide askok etorkizuneko estatutu batean sartzeko, eta aukera bikain hori gauza identitarioetan oinarritzen badira eta gauza batzuek beste batzuekin nahasten badira, aukera hori galduko degula, eta denok zintxo jokatzen badegu eta aukera hori aprobetsatzen badegu, uste dut historikoa izan leiken itun bat lortzeko aukeria eukiko degula. Gero horretaz aparte, beraien eztabaida identitarioak mai gainean jarri nahi badute, eztabaida hortik kanpo, bueno, eztabaidatuko dugu beti izan den moduan, baina uste dut akatzi zugarria izango litzatekeela dakagun aukera hori galtzen badugu. Ortuzarrekin, egiten ari den errunda diskretu hortan, batzartu zara gaiari buruz hitz egiteko? Ez, ondino ez, espero dut hurrengo astetan hori posible izatea, eta horri buruz berba egingo dugu. Nik bai EAJ-ari eta bai EH Bilduri argudio hau mai gainean jarri diet, eta uste dut aukera hori mai gainean ondino dakagula, ea kapasak garen edo ea kapasak diren bere gauza identitarioak eztabaida hortik ataratzea, eta denontza garrantzitsua diren gauzei eustia. Fermin Muguruzaren pasaden asteburuko Martuteneko kontzertuak jarri du izpidea, sarri-sarri kantatu zuen, eta horren ondoren izandako hainbat kexuren ondoren, Alderdi Sozialista gidatzen duen Justizia Sailak dio aurrerantzean kontzertuak, espetxe barruan kontzertuak emateko irizpideak eta zorroztu egingo dituela. Muguruza bera harrituta eta minduta ere adierazi agertu da, adierazpen askatasunaren kontrakotza jo du entzundakoa. Uste duzu desegokia izan zela kantu hori Martutenen jotzea? Nire ustez agian bai. Nik ez dakat inungo arazorik, eta bueno, uste dut jai giroan sarritan denok abestu indegula abesti hori, baina zegoen lekuan eta bueno, signifikazio hori zuen espetxe hortan hori kantatzea, nik ulertzen dut biktima askori mina eragitea, eta biktima bati mina eragiten bazaio, uste dut hori soberan dagoela, eta alde nenean esfortzua egin behar dugu gauza horiek ez errepikatzeko. Adibide simple bat jarriko nuke. Zer esango lukete batzuek, adibidez, galeko presidiario batzuek espetxe baten egonda, eta norbaitek, adibidez, Amedoren alde abesti bat egingo balukete, ez da. Beraiek protestatuko lukete, eta nik ere hori gauza bera egingo nuke, uste gauza batzuek soberan dagoela, eta biktima batek mina sentitzen badau, min hori beti errespetatu egin behar dugu, eta alde neinean hori ebitatu egin behar da. Kontua da, Muguruzak sarri-sarri dela eta iraganean jasan izan dituela kontzertuak bertan bera usteak, eta zentsura salaketa bezala Jaurlaritza berak ere bere garaian salatu zuela hori, ezta? Izan dira zuen alderdiko kidea baita ere, Eduardo Madina bera esate baterako, Muguruzarekin adiskidetasuna duena, eta gai honi buruz hitz egin da ere, elkartasuna adierazi izan diola. Askok ikusten dute hau, beste zentsura alegin bat bezala. Ez dut uste gauza ezberdin eta ezberbaiten ari garela. Gauza bat da, kontzertu normal batean abesti hau kantatzea, eta berrio dinot, uste den denok abestu indegula hau jai giro kontestu batean, eta beste gauza bat da, Martuteneko espetxean abestea eta kideak aurrean eukita, eta hori biktimei mina eragitea. Nik uste gauza oso ezberdinak direla, nik beti askatasunaren aldekoa izan naiz, eta berrio dinot, nik Eduardo Madina bere garaian intzuen bezala ikuspuntu hortatik ikusi nuen eragindako zentzura hori, baina uste dut adibide hau ez dagoela nivel berberean eta gauza oso ezberdin batetaz berbeiten ari galera. Inigo Cabacasen familia Herenegun egun Bilbon ezarri zen plakan haien semeak duen kalifikazioa dela eta minduta ere agertu da, behar beste argitu ez diren kasu gisa ageri da plaka horretan, berez badagoenean sententzia bat, Ertzaintzaren pilotakada baten ondorio hil zela dioena eskatu dute hori aldatzeko.
aldatzeko moduko iruditzen zaizu? Bueno, aztertzeko moduan gaude, eta ni prestutasun hori badaukat alderdi sozialista moduan. Uztet, mina eragiten bada, ba, uztet berbeiteko moduan gauzela, eta min hori erreparatzeko moduan baldin bagaude, uztet hori posible behar degula. Nik ez dakat inungo arazorik horretaz berbeiteko, eta gai hori aztertzeko ni beti esan dut, ba, biktimen inguruan nik ez dut aparterik egiten batzuen eta besteen artean, niretako biktima guztiak biktimak dira, eta beti ba, egia, justizia eta erreparazioaren aldeko izango naiz. Gaur, Kongresuan eta Senatuan Teresa Riberaren agerraldia, Valentziako denboralearen kudeaketan egoki jokatu zuela gobernuak, hori erakutsi duko duten datuak agindu dira ministeriotik, ez dirudi PP-aseko dutenik datu horiek hala ere, edo espero duzu alako. Ez, bueno, Alderdi Popularraren aldetik, ontxe bertan ez dugu bat bez espero. Eta Valentziakoa ikusitza geroz eta gitxiago. Ez dakate inungo lotzarik, bedauzer egiteko, ba, Espainiako gobernuari kalte egiteko eta beraiek poterera ailegatzeko. Ez dakate inungo eskrupulorik, ez dakate inungo lotzarik, eta ikusi deguna benetan penagarria eta lotzagarria da. Nik nahixago nuke beraiek txartu induten gauzak aitortzia eta ez ontxe bertan egiten ari diren mina eta kaltea egitea. Usted, Europara joatia, Europan beti kontsentsuan oinarrituta egonden proiektu bati kalte egitea, beraiek interesak lortzeko uste dut oso nazkagarria dela. Ean Riberaren komisario izendapen auzitan jartzera iritsi da PP eta hortarako presio egin du hori eragozteko. Iruditzen zaizu azkenean, oztopori gaindituko dela, izango dela akordioa? Ba, espero eta oztopo horiek gainditzea eta azkenean zentzutasuna agertzea. Ezta? Uste dut oso onuragarria izango litzatekeela Europako proiektu hortan sendotasuna berriro ere agertzea, kontsentsua agertzea, uste dut hortan beti oinarritu egin dalako, sendotasuna egonkortasunaren aldetik ere etorri dalako eta gu beti egonkortasun horren alde egon garela. Alderdi Popularra ez da gainungo lotzarik Europara joateko eta egonkortasun horrekin apurtzeko beren interesak lortzeko eta uste dut hori ez dakit, etikoki, moralki eta politikoki oso salagarria dela. Eta Europako Alderdi Sozialistaren zat, ez da mingarria Melorinen edo Orbanen komisario gaiei oniritzea ematea, eta hori desblokeo ondako negoziazioan zartu. Ez que, azkenean, hortara Alderdi Popularrak berak eruaten gaitu. Gauzak normalak izango balira eta Alderdi Popularra alderdi normal bat izango balitz, horretara ezin jateke ailegatuko, eta Ursula von der Leyen eta Pedro Sánchezek lortutako adostasun hori, ba, adostasun erreza izango litzateke eta hori aurrera joango zen, baina horren eragina, Alderdi Popularraren jarreraren eraginak hortxe ditugu eta adibide oso simple bat hortan daukagu. Kongresuan bihar erreforma fiskalaren eztabaida eta bozketa izango da, herenegun izandako batzordeko saio korapilotsuaren ondoren, eta ez dago bermerik irtengo ote den. Ba, euskalo zer gertatu goen, ez da? Ba, gitxiengo bat dakasunean eta inbeste alderdiekin negoziatu egin baldin badezu, ba, gauza hauek sortzen dira, eta dakagun fragmentazio parlamentarioa dakaguna da, eta errealitate gordina hori da, eta denekin negoziatu egin behar da. Nik espero dut, batez ere, Junsen aldetik zentzutasuna ere agertzea. Usted, bere barne egoeria eta Kataluniako gobernua Alderdi Sozialistaren eskuetan egotea, beraiei kalte izugarria egiten dietela gauzak zentzutasunez pentsatzeko eta reflexionatzeko. Eta uste dut beraien jarrera ba, kalte izugarria hil leikela Espainiako gobernuari. Eta uste dut hori ez dela onuragarria inondako. Beraien dako ez da, eta beraiek Katalunian pentsatuta uste dut Espainiako gobernuari kalte egitea, Kataluniari kalte egitea ere dela. Junsekin energiaen presentzerga berezi hori bertan bera usteko konpromiso hartzea, eta gero, RCH Bildu eta BNGarekin errege dekretu bidez hori urtebeterako luzatzea adostea, hori bateragarria da, askok interpretatzen dutelako kideak
engainatu nahi izateko alegin bat ez dela. Ez, hori ekilibrio hori lortzeko aukeria badago, ez da ekilibrio errez bat, baina bueno, hori gitxiengo horren ondorioz ailegatzen da. Nik espero dut dan aurrera eruatia eta alde nenean ere, ba, gobernu hau ba, urte asko irauntze uste denontzako eta bereziki Euskaldunentzako eta Kataluniarako oso onuragarria dela ba, Espainiako gobernua alderdi sozialistaren eskuetan egotea. Kezkatzen zaitu Podemos ekartuko duen jarrera? Ba, ez dakit, beraiek, alako hausnarketa bat egin dute eta Sumarren egoeria ikusitza, beraiek espero dute ba, egoera honi etekin ataretzeko aukeria emoten deskuela, eta ustedes guztiz kontrakoa dela. Eta gobernu hau pikutara joaten bada eta hori arriskuan jartzen badute, jendeak ederki asko jakingo dute ba, eskertiar gobernu bat eukiteko bermeri bakarra alderdi sozialista dela, eta beraien kalterako izango da, dudari gabe. Hene kuando ez da, Euskadiko alderdi sozialistaren idazkari nagusi, eskerrik asko Euskadi irratira etortzeagatik. Mila eskerrik unon.